Kaixo, egunon guztioi, bagoaz bebi ubidea saltzera, eta, gure lehenengo moduloaren zeregina da, koebaluatzeko diseinu bat egitea. Orduan, zer egin behar dugu? Egin behar duguna da, amengo taula bat hartzea, kasu honetan Word-zena utxik dago eta PDF-an dagoena hau zera da beraiek esarritako eredu bat, baina taula hori txertatu behar duzue zuen portfolioan. Gero goaz ikustera nire adibidearekin. Orduan, zer da egin behar duguna taula horretan? Alde batetik jarduera bat deskribatzea eta jarduera horri buruz koebaluazio digital bat edo egitura digital bat egitea. Nire kasuan, gero azalduko dut, hobeto. Eta koebaluazio horri buruzko ezaugarriak edo taulan txertatzea. Hori egintea gero deskargatu behar dugu PDF eran eta nire kasuan Drive-ean gorde egin dut eta estekatu dut nire portfolioan, zebe gure portfolioan txertatu behar dugu, hemen esaten duen bezala. Eta gero ere audio bat sortu behar dugu. Audio hori ez dugu zertan gure portfolioan txertatu behar. Nik txertatu egin dut, baina ez dugu zertan txertatu behar. Txertatu behar dugu, online testua. Guk gure portfolioaren esteka eta hori esartzen dugun lekuan, hor estekatu behar dugu. Eta audio horretan zer egin behar dugu, simulazio bat. Hemen esaten du plantamendua edo egin dugun plantamendua eta ikasleen gandik jasotako datuak azaldu behar ditugula. Nik egin dudana izan da pixka bat taulan azaltzen dena simulatzea klasean emango banu bezala. Goaz nire adibidea ikustera igual hobeto eta holan hobeto azalduko ditut gauza. Betiko lez, hori, portfolioan txertatu behar dugu PDF-a, orduan ni txertatu egin dut bebi ubidean eta nik honetan jarri dut benetan txertatu behar duguna da bakarrik txantilloi hori, baina nik hainbat gauza esarri ditut. Eta plantilla hori bete egin dut. Nola bete egin dut edo zer egin behar dugun? Joango gara atalez atal ikustera. Jarduera, nik hor nire jarduera azaldu egin dut. Izan dela, ikasleek aprobetxatzen historia eman dugula, emakume garrantzitsu batzuen biografia idatzi beharko dutela. Ze arloak betetzen dituen, ze adina edo mailarako dagoen zuzenduta. Gero, aurkezpen horretaz egin behar dugu, nolako ebaluatuko dugun. Nire kasuan izango da, geniali bat emango diet, edo geniali baten plantilla, errubrika bat dagoena, eta berrerabili ditzakete plantilla hori, eta orduan ebaluatu beharko dute beste talde baten lana. Errubrika hori betetzen, eta puntuazio bat emanez. Hori, prozedura, nola ingo da, kaltaldeka jarriko dira, beste batenak hartuko dituzte, akatsak, ebaluazio irizpideak, hemen behan, azalduta ditudanez, hori, errubrikan agertzen dirak izango dira, gero, zen mailak dituzten, nire kaso errubrika bat denez izango dira gutxi, nahiko, ondo eta bikain, gero ikusiko dugu nik egindako errubrika, eta taldekatzea eta erabiliko dugun tresna digitala. Nik hor azaldu egin dut, hemen horretik esan dizuelana. Genialiren bidez errubrika bat egingo dutela, eta horren bidez baloratuko dutela beste kide batzuen lana. Eta ondorioetan jarri behar duzue nola atera den zuen klasean, ez baduzu egin, asmatu beharko duzue, Eta nik kasu honetan, ebaluazio irizpideetan jarri ditut edo txertatu ditut nik nire rubrikan ditudan ebaluazio irizpideak eta maila bakoitzarako
dagoen deskriptoreak edo, bale? Orduan, ni txertatu dut nire rubrika daukadalako, baina ez da zertan txertatu behar zuen portfolioan. Zuen portfolioan bakarrik txertatu behar duzue horrelako taula beteta, bale? Izan daiteke ebaluatzeko metodak hainbat modu zen daiteke, ez dakit, rubrik zen bideen egindako rubrika bat, diana bat eginda, ez dakize, programarekin, hainbat moduz, Google Forms bat, hainbat moduz daude, bale? Orduan, nik hori egin dut, ze ni baneukan eginda rubrika bat, eta orduan zer egin barko dute, ikasle bakoitzak hartu barko dute hau, eta bete barko dute. Eta nik txertatu egin dut neukalako, baina ez duzue zertan txertatu behar. Berriro errepikatzen dut, zer jarri behar dugun, bale? Argi gelditzeko. Jepale. Hope, orain. Bale, model gunera guaz, berriro, beka. Orduan, txertatu behar dugun hemen da. Hemen ikusten den bezala, gure portfolioaren esteka, eta portfolio horretan lehenengo modulo honen taul horren PDF-a, vale? Txertatuta egon behar da, gure portfolioan. Hori derrigorrez. Eta gero, hortaz aparte, audio bat txertatu behar dugu, 2-4 minutu irauten duena, nik bokaruren bidez egin dut, vale? Eta egin dudana izan da, saltzea pizka bat taulan egin dudana, baina simulatzen klasea dela. Kaixo, ni alain naiz eta gaur landuko ditugu emakumeen biografia batzuk. Horren ostean, ez dakizer moduz ebaluatuko dugun. Orduan, hori pizka bat azaltzen, simulatzen, klasea izango balitz bezala, horren audio bat prestatu beharko duzue, eta gero, esan dudan bezala, hemen online testuan txertatu. Vale? Venga, beste bat arde.